jarraituko dute eta beraz ez dute utziko garraio berezirik igarotzen gaur gauean. Eta AP8an, Artxandako tuneletan hainbat mozketa eta desbideratze egingo dituzte gaur gauean eta bihar ostegunean. Gainera, BI606 errepidean Zaian Bolunburuko tunelean desbideratzeak egingo dira eta gaur gauean ezingo da bertara sartu. Afekzio guztia gaueko 10:00 goizeko 6:00 arte izango dira. Informazio gehiagorako sartu bizkaia.eus atarian. Bizkaiko Foru Aldundia, Bizkaia denontzat. Emakume gazteen 60% diskriminatuta sentitu dira eta 24% sexu jazarpena jasan dute sareetan. Lakuako ongizate gazteria eta erronka demografikoaren sailak txosten bat osatu du gazteen errealitatea hobeki ezagutzeko asmoz. Bertan, desberdintasun handiak ikusten dira emakumeen eta gizonen artean esaterako, 4 emakumetatik batek sexu jazarpena jasan du sare sozialetan eta 60%tik gora diskriminatuta sentitu dira egoeraren batean emakume izateagatik. Eusko Jaurlaritzak ziurtatu du osasun ituna aurrera doala eta gerian gorpuzten dela. Alberto Martínez Jaurlaritzako osasun sailburuak ziurtatu duenez, osasun ituna aurrera doa. Dokumentua nahikoa adostua izatea espero du, asteazken honetan ez bada hurrengo egunetan. Erasotzailearen kontrako salaketa ez jartzea erabakitzen duten indarkeria matxistaren biktimak ere babestu egin behar direla uste du Iñaki Subijana, Euskal Autonomia Erkidegoko Justizia Auzitegi Nagusiaren presidenteak. Baita biktimak babes horri uko egiten dion kasuetan ere. Adierazi duenez, indarkeria matxistaren biktimen babes publikoa bermatu behar da, baita babes hori eskatzen ez duten emakumeen kasuetan ere. Ahalegin bat egin behar dela adierazi du. Nazioartean, Hego Korean giroa erabaten hastu da. Yoon Suk Yeol herrialde horretako presidenteak gerra legea ezarri zuen atzo oposizioari matxinada bat prestatzen aritzea gotzita. Atzera egin behar izan zuen berehala ordea parlamentuaren eskariak eta kaleko presioak behartuta. Gabon deizuela guztio, IH Bilduko ordezkariek azken egunetan adierazitakoa berretsi du gaur Eusko Jaurlaritzak. 2025erako aurrekontu proiektuaren inguruko negoziazioetan etxe bizitzaren egoerari eman beharreko erantzunak urruntzen ditu akordiotik gobernua eta koalizio sobiranista. Alde nabarmena dago bi ereduen artean, Imanol Pradales lehendakariak azaldu duenez. Hark eta Denis Itxaso etxe bizitza sailburuak koalizioaren gain jarri nahi izan dute haustura baten zama. Itxasoren ustez, inkoherentzia handiak baitaute egindako proposamenetan. Lehendakariak esan du, EH Bildu aurrekontuetan bustitzen ez bada mesfidantza nagusituko dela herri akordio garrantzitsuago heltzeko garaian. Lehendakariaren esanetan, EH Bilduri dagokio erabaki bat hartzea eta ikusiko da noraino bustitzeko gai diren. Zehazki Onda Baska irratikateak egindako elkarrizketa batean argudiatu du EH Bildu negoziazio maitik altxatzeak iradokiko liokela koalizioak itxurak egin dituela ondoren konfrontazio jarrera bat hartzeko. Pradalesen arabera historikoki egin duen moduan eta horrekin batera berriz leporatu dio Gasteizen ez izatea Madrilen eta Iruñean duen jarrera bera. Y estoy comprometido con un futuro más global para... Osasun ituna nabarmen ari da gorpuzten eta indartzen. Baiko rekin dio Alberto Martínez Eusko Jaurlaritzako osasun sailburuak osasun ituna adosteko 4. bilerari gaur Bilboko Euskalduna Jauregian. Unibertsaltasuna, elkartasuna eta ekitatea. Horiek dira osasun itunaren dokumentu berriaren 3 oinarriak. Euskal Autonomia Erkidegoko osasun itunaren mailak 4. bilera egin du asteazken honetan Bilboko Euskalduna Jauregian. Osakidetza ardaztuko duten printzipioak zeintzuk izan behar diren eztabaidatzen ari dira Jaurlaritza eta eragile politiko, sindikal eta sozialak. Osasun ituna adosteko bileran, baikor azaldu da Alberto Martínez Eusko Jaurlaritzako osasun sailburua. Adierazi duenez, osasun ituna nabarmen ari da gorpuzten eta indartzen.
Urriaren 30ean itxi zuten lehen fasea, diagnostikoa adostearena. Asteazken honetako lan saioan, osasun sistemaren aurrera begirako oinarrizko printzipioen gaineko akordioa iztea zen helburua, baina ez dute itunik erdietzi. Eragileek landu duten proposamena azken hilabeteetan egindako hausnarketa eta ekarpenak jasotzen ditu besteak beste. Batzarraren amaieran Alberto Martínez Eusko Jaurlaritzako osasun sailburuak adierazi du lan saioa oso aberasgarria izan dela eta denbora faltari egotzi dio akordiorik existea. Jakinarazi duenez, hurrengo egunetan eragileek beren organoetan zehatzago aztertu eta kontrastatuko dute dokumentua. Sailburuak halaber eragile sozial, politiko eta sanitarioen inplikazio eta parte hartze aktiboa eskertu ditu. Beren hitzetan, etorkizuneko osasun sistemaren balioen eta printzipioen bertsio evoluzionatu eta aurreratua aurkeztu da batzarrean. Parte hartu duten eragileen artean, Jon Hernández Sumarren legebiltzarkidea izan da lehenengoa iritzia ematen. Oso kritiko agertu da aurkeztu den dokumentuarekin eta adierazi du osasun sistemak izan behar lukeen eredutik oso urruti dagoela. Bere ustez, Osakidetza enpresa baten antzera tratatzen da, jasangarritasuna eta produktibitatea lehenetsita. Ohartarazi du hainbat marra gorri gaindia ezinak direla Sumarrentzat eta erantzi du aldaketarik ez badago ez dutela akordioa onartuko. Erabateko doakotasuna eta privatizazioa ekiditeko neurriak azpimarratu ditu. Urtarrilaren 29 izango da osasun ituneko mahaiaren 5. bilera. Etorkizuneko osasun sistemaren printzipioak adostu eta estrategiaren faseari hasiera ematea da helburua. Aurreko bileretan bezala osasun publikoaren aldeko herri plataformak deituta, protesta elkarretaratzea egin dute bilera zidenean. Indarkeria matxistaren biktimen babesa handitzaren alde egin du gaur Iñaki Subijana Euskal Autonomia Erkidegoko Justizia Auzitegi Nagusiko presidenteak. Haren ustez, babes publikoa bermatu egin behar zaie bortxa matxista pairatuta ere erasotzailea salatzari uko egiten dioten emakumei eta baita salaketa kentzea erabakitzen duten Andrei ere. Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako gazteen egoerari buruzko txostena ondu du Gazteen Euskal Behatokiak eta lanari, etxebizitzari, osasunari eta beste zenbait arlori erreparatu dio. Esparru horietan guztietan ondorio nagusia zera da. Genero aldagaiak garrantzia handia duela eta desberdintasun nabarmenak daudela gizonen eta emakumeen artean. Ikusi. Euskararen nazioarteko eguna dela eta ekitaldia ospatu zuen Eusko Jaurlaritzak atzo arratsaldean Bilbon. Bertan, Imanol Pradales lehendakariak ekintzaile eta bolondresek Euskararen bizi berritzan izandako papera aintzat etsi nahi izan zuen eta etorkizunerako bidea batera egiteko deialdia luzatu zuen.
Zubiak behar ditu euskarak, zubi berriak, eraskotako zubiak, gozameneko zubiak, baita emozionalak ere. Euskarak guztion mugimendua behar du. Guztiona delako euskara, euskaldunena, euskaldu izango direnena, eta baita ez direnena ere. Komunitate sendo, bizi eta kohesionatu bat dugu helburu. Guk euskaraz, zuek, eurek, denok, zergaitik ez. Ipar Euskal Herrian aske utzi dituzte Gorka Torre eta Intza Gurrutxaga ekintzaileak atzo Baionan egin zuten protestaren ostean. Izan ere, Gurrutxaga eta Torrek Euskal Herria euskaraz taldeko kide direnak justizia jauregiaren sarrerako goialdean ezarri eta euskararen aldeko pintada egin zuten atzo. Euskaltzaindiak eta Espainiako Kongresuak hitzarmena sinatu zuten atzo, akordioaren arabera Espainiar estatuan justizia arloan euskararen erabilera sustatzea adostu zuten. Eusko Jaurlaritzak adin txikiko migratzaileak artatzeko plan integrala sortzea eskatu dio Espainiako gobernuari. Atzo Madrilen Espainiako Gazteri eta Haurren Ministerioarekin izandako bileraren ostean Sánchezen gobernuak haurretan nerabe horien banaketa soilik jarri duela mahai gainean adierazi zuen Nerea Melgosa Ongizate Gazteria eta Erronka Demografiko sailburuak. Eusko Jaurlaritza beste behin kritiko agertu da adingabeen planaz Espainiako gobernuarekin. Eusko Jaurlaritzak eta 3 lurralde historikoetako foru aldundiek familia erreferenteri gabeko adingaben banaketa orekatua eskatu dute autonomia erkidegoen artean, haurren eta neraben konferentzia sektorialean, hauei arreta hobea eskaintzeko aukera izateko babesik gabeko kolektiboa baitira. Konferentzia horretan Kanariar uharteetatik, Zeutatik eta Melillatik kanpo dauden adingaben banaketa jorratu da. Nerea Melgosa sailburuak esan du mahai gainean jarri zaien migrazio politika bakarra neska mutil horien banaketa delako, eta ez dagoela beste ezer. Esaten nuen bezala, oraintxe bertan bukatu dugu kontingentzaren planaren puntua, guretzako izugarria izan da kontingentzia planaren atzean zer zegoen entzutea, batik bat guk entzun duguna da bakarrik repartoaren hitza, eta ez dugu ikusi nola zegoen memoria ekonomikoa, nola zegoen ere baliabideak, zertarako den reparto hori, eta horretarako triste jarri gara, eta ikusi dugu hori ez da gure politika, eta guk eskatzen genuen politika migratoria. Konferentzian telematikoki parte hartu ondoren Melgosak azaldu du Imanol Pradalesen gobernuak kontingentzia plana hitz egiten duenean bat aipatzen duela memoria ekonomiko errealista batekin, neska mutil horiek gizarteratzeko eta batez ere ministerioak autonomia erkidegoei harrera egiteko jardueren plangintzarekin. Horregiazko kontingentzia plan bat egiteko eskatu dio sailburuak Espainiako gobernuari. Horregaitik berriro eskatu diogu estatuari
kontingentza plan bat egitea, baina egiazko plan bat egitea gure oinarriarekin, baliabideekin, gizabaliadekin eta baliabide ekonomikoarekin. Ordua da eta niretzako izugarria da 5 hilabete eta gero puntu berberan egotea. Era berean Jaurlaritzak eskatu du iparraldeko mugatzat hartzea eta igaro bidan dauden pertsonak kalitatez hartatzeko baliabideetara zuzendutako diru zuzkidura handitzea. Nafarroako Foru Gobernuak Mario Gabiria omendu nahi izan du. Hala, hil ondorengo 2024ko urrezko domina eman zioten soziologoari. Atzo gauzatu zen honen inguruko ekitaldia Nafarroaren eguna izanik eta bere alabak bertaratu ziren aitzatespena jasotzera. Mario Gabiria soziologoaren alabek 2024ko urrezko domina jaso dute astearte honetan Nafarroaren eguneko ekitaldian. Txibite lehendakaria izan da domina eman duena, eta lehendakariak adierazi duenez, gizartearekin duen ikusmin sakonagatik jaso du. Bere hitzaldian Txibite lehendakariak gogora ekarri ditu Mario Gabiriaren hastapenak. 60ko eta 70ko hamarkadetako hirigintzaren azterketan, bai eta gizarteratzea eta 2000 urteetako arraza eta etnia diskriminazioa bezalako gaien inguruan izan zuen interesa ere. Gizon konplexua eta poliedrikoa zen adierazi duenez Txibitek. Bere ibilbidean, soziologo Riberoa Iruñan eta Zaragozan bizi izan zen. Erresuma Batuan eta Frantzian ikasi zuen eta Pensilvanian eta Los Angelesen irakatsi zuen. Bere lanbidea Mozambike edo Benidorm bezalako leku urrunetan eginez. Nafarroako lehendakariak Gabiriak Nafarroari utzitako 3 ekarpen handiak azpimarratu nahi izan ditu. Bizitza ona, etika ekologista eta konstruktibitate kritikoa. Txibiteren esanetan, Gabiriak imaginatzen zuen gaur egun sortzen ari garen Nafarroa. Iraunkortasunaren, berdintasunaren eta oparotasun partekatuaren Nafarroa. Bestalde, Nafarroako soziologia eta politologia elkargoko dekano lehendakaria den Manuel Rodríguezek elkargoa pozik dagoela adierazi du. Ekintza horrek lanbiderako duen esanahiarengatik. Gainera, Gabiriak lur honekiko lotura handia izan du, nabarmendu duenez. Kortesen jaio zen eta Herribera, Huerta, Ebro eta Bardeak ardatz nagusiak izan dira haren bizitzan. Atzo espetxeratu zuten Martuteneko kartzelan Pasaian bere bikotekide ohia Ana Leonor erail zuen gizonezkoa. Pasaiako erailketa matxistaren ustezko egia behin-behinean espetxeratzea erabaki dute. Emakumearen aurkako indarkeriaren arloko Donostiako epaitegiak erabaki du genero indarkerian hilketa delitua egin duelakoan. Ertzaintzak aurretik bitan ikertu zuen Ana Leonorren bikotekide ohia ari tratu txarrak emateagatik. Pasaian eraildako emakumeak 2020an salatu zuen bikotekidea eta urruntza agindu ezarri zioten, baina 2 urte geroago artxibatu egin zuten kasua. Bada, astearte honetan jakin da halaber 2021an ertzaintzak atestatua zabaldu zuela ustezko hiltzailearen aurka. Ondorioz ikertu egin zuten emakume berak jasandako eraso baten berri izan ondoren, baina ez zuen salatu nahi izan. Bien bitartean astearte arratsaldean bildu da Emakunde bekozbeko Pasaiako elkarte feministarekin, indarkeria matxistari buruzko erakunde arteko protokoloaren esparruan Leonorren kasuan jarraitu zen prozedura instituzionalari buruzko azterketa egiteko. Protokoloak irekita jarraitzen duela, gaur arratsaldean protokolo horren baitan bilera badago deitua, kasu hontan Emakunde eta bekozbeko elkartearen artean, eta protokolo horren jarraipena egingo da. Ubarretxena bozeramaileak jakinarazi duenez bilera indarkeria matxistako emakumei arreta integrala emateko erakunden arteko 3. akordioan ezarritako prozeduraren barruan egingo da. Bestalde Gipuzkoako Sosarrazakeriako etxeko langileek Leonor lankidearen omenezko elkarretaratza deitu dute abenduaren 4ako, arratsaldeko 5etan Pasai Antxoko San Fermin elizaren aurrean. Donostian gizonezko bat atxilotu dute Igeldon sexu erasoa egiten saiatu izan egotzita. Eusko Jaurlaritzako segurtasun sailak jakinarazitakoaren arabera astelehen arratsaldean jazo zen gertakaria eta ertzaintzak atzo arratsaldeko 3 inguru atxilotu zuen gizona Gipuzkoako hiriburu bertan.
Atzo izendatu zuten Jose Ramon Bengoetxea Euskal Herriko Unibertsitateko erektore hautagai eta dagoeneko helarazi dizkiote lehendabiziko aldarrikapenak. Izan ere, Unibertsitateko indar batasunak matrikulen zenbatekoa jaitsi dezan eskatu diote astearte honetan Gasteizko kanpusean eginiko agerraldian. Bertan, eskaria 10.500 ikasle baina gehiagok sinatu dute, azpimarratu dute, bai eta negoziazio mahai bat exigitu ere afera honen inguruan aurrera pausoak gerta daitezen. Bizkaiko golkoan antxoa gazteen bataz besteko biomasa txikitu egin dela ohartarazi dute azken urtetako jaitsera oso nabarmena izan ez bada ere. Antxoa gazteen batez besteko biomasaren beherakada txikia izan da. 2019, 2020, 2021 denboraldietan erregistratutakoa baino handiagoa bada ere. Hala zehaztu du Eusko Jaurlaritzako elikadura landa garapen nekazaritza eta arrantza sailak eta Azti Zentro Teknologikoa sustatutako antxoaren populazioaren urteko analiziak. Emaitzen arabera antxoa gazteen biomasa 255.000 tonakoa da, denbora serie historikoaren barruan balio ertain baxua, baina azken 3 urteetako balioak baino altuagoa esaterako. Oro har behera egin duen arren gazteen batez besteko tamaina kanpainaren hasieratik erregistratutako bigarren handiena da. Eta hori sailak zehaztu duenez adierazle positiboa da 2025ko arrantza denboraldian errekrutatzeko. Bestalde antxoa helduaren biomasa maila altuan mantendu da, 255.000 tonatan, eta horrek estokaren egoera osasuntsuaren ebaluazioa indartu du. Aurtengo emaitzek izan duten alderdi nabarmenetako bat antxoa gazteek Frantziako kostaldeko plataforma kontinentalera egin duten desplazamendua izan da, Kantauriko uretan presentzia minimoa izanik. Jokabide horrek eskualdeko baldintza ozeanografiko espezifikoen eragina izan dezakeela esan du Aztiko arrantza jasangarritan aditua den Guillermo Boirak, eta hori funtsezkoa dela populazio dinamikak ulertzeko. Behin antxoaren populazioaren urteko emaitzak eskuratuta hori bera antxoaren kudeaketarako kontseilu zientifikoan sartu dute, hurrengo urterako espeziaren harrapaketa onargarriak zehazteko. Kanpainaren emaitzak udaberriko kanpainen datuekin eta antxoaren urteko harrapaketen informazioarekin kombinatuko dira indize sintetikoa sortzeko. Hortik abiatuta hurrengo urterako harrapaketa gomendioak egingo dituzte arrantza jasangarri eta arduratxoa sustatzeko kudeaketa sistema baten bidez. Era berean Aztik egindako analiziak antxoaren biomasa eta banaketa ebaluatzeaz gain beste ikuspegi batzuk ere aztertu ditu. Besteak beste itsas-zaborrei dagokienez 2024an hondakin plastikoen presentziaren gorakada antzeman da, azken urteetan erregistratutako mailen gainetik. Gasteizen udalak 70 eta 200 euro bitarteko isunak ezarriko dizkie emisio baxuen eremua errespetatzen ez duten ibilgailuen gidariei. Gasteizko udalak dagoeneko argitaratu du emisio baxuen eremua arautzen duen udal ordenantza. Gutxi batzuk izango dira emisio baxuen eremuak eragindako kaleak. Izan ere, Alaba Generala eta Independentzia eta Prado eta Mateo de Moraza kaleen artean, ia 20 urte autotrafikorik ez dagoela. Gasteizko emisio baxuen eremua ezartzearen helburua, erdialdeko egoiliarrei lehentasuna ematea da trafikoa murriztuz eta hau kontrolatzeko matrikulak irakurtzeko 30 kamera jarriko dira eta eremuaren perimetroan 100 seinale baino gehiago kokatuko dira. Emisio baxuen eremua ez errespetatzeagatik jarriko diren zehapenak ere iragarri ditu udalak. Araudia hautsiz gero eta eremua baimenik gabe zeharkatzen dutenek, 80 eta 200 euro arteko isunak jasoko dituzte. Urtebeteko epean honelako araua uste bat baino gehiago eginez gero, isunak 130 igo daitezke. Nola nahi ere, emisio baxuko eremua arautzen duen udal ordenantza alegazio aldian dago momentu honetan. Arabako mahastiak izendapenaren aferan Eusko Jaurlaritzak Euskal Autonomia Erkidegoko Auzitegi Nagusian erabakiaren aurrean ez duela Espainiako Auzitegi Gorenean helegitea aurkeztuko berretsi du.
Nazioartean, tentsioa nagusi azken orduetan Hego Korean, Yoon Suk-yeol herrialde horretako presidenteak gerra legea ezarri zuen atzo oposizioari matxinada bat prestatzen aritzea gotzita. Atzera egin behar izan zuen berehala ordea, parlamentuaren eskariak eta kaleko presioak behartuta. Kulturarloan ate joka dugu Durangoko azokaren 59. edizioa. Bihar izango da irekiera goizeko 10:00. Guneko azokan, 153 partaidek 274 erakusmai jarriko dituzte. Iaz baino 17 erakusmai gehiago dira direk, erakusmai gehiago ditugu. Erakusmai horietan 933 nobedade egongo dira eskuragarri. Nobedadeak diogunean 2024an argitaratutako lanei buruz ari gara. Esan dezagun gaur egun Euskal Herriko literatur eta musikaren taupadaren oso lagin anitza eta zabala dela. Aurten ere, edukiko duguna hautsenean, bai musikan, bai literaturan. Irakurtzea, idaztea da. Irakurtzea idaztea da. Entzutea kantatzea da. Ikustea entzustea. Egitea da. Hartzea, ematea da. Euskararen eguna izan zen atzokoa eta egunarekin batera Euskara eta Euskalizun komunitatea larrialdi linguistikoan gaudela adierazteaz gain, larrialditik indarraldira egiteko deia luzatu zuen Euskalgintza Kontseiluak. Idurre Eskisabel Euskalgintza Kontseiluko idazkari nagusiarekin izan da Hamaika telebista adi. Euskararen nazioarteko egunean egin dugu hitzordua Idurre Eskisabelekin. 2 urte daramatza Euskalgintzaren Kontseiluko idazkari nagusi eta berarekin Euskararen egoeraz mintzatu gara. Urtebete igaro da Euskalgintzaren Kontseiluak deituta Euskararen aurkako oldarraldia salatzeko Bilboko kaleak bete zituztela. Euskalgintzak
indar erakustaldia egin zuen egun horretan. Egun hori oso garrantzitsua zen, hain zuzen ere garbi daukagulako oldarraldi handi bat ari garela bizitzen euskararen normalizazioaren aurka, ezta? Eta horren forma gorena momentu honetan Euskal Herriko parte batean, zehazki autonomia erkidegoan eta Nafarroako parte batean, oldarraldi judiziala da. Orduan guretzako oso garrantzitsua zen egun hori adierazi nahi genulako adostasun sozial handi baten kontrako oldarra dildi bat dela gainera. Eta, bueno, egun indartsua izan zen, alde batetik hasi ginelako itxaropen handiarekin, baina galdera handiekin baita ere, ez, gure ikuspegiak, ez, guk ikusten genuen adostasun hori benetan islatuko ote zen Bilboko kaleetan, eta bukatu genuen poz eta hunkidura handiz ikusi genuelako baietz adostasun sozial hori oso handia dela, gainera badagoela esateko gogoa daukala eta indar horrekin bukatu genuen eguna. Eta bereziki aurrera begira lanean jarraitzeko bultzada eta konpromiso handi batekin. Ez nuke esango manifestazioa bera mugarri bat izan denik, ez dut uste dagoenik aurreko bat eta ondorengo bat manifestazioak ezartzen duena. Zer izan zen berezia azaroaren lauan? Nolabait aurreko kezka horri, hainbat faktore soziolinguistiko deskriba genitzake, euskararen estatusaren egoeraren auzia bera erantz geniezaioke, baina nolabait lehen aipatu dudan oldarraldi bat gertatu dela azken urteetan, bereziki oldarraldi juridikoa izan dena autonomia erkidegoan eta Nafarroan, baina oinarrian baita ere badaukana oldarraldi diskurtsibo bat, politiko bat eta mediatiko bat, ezta? Eta horrek lehengoeten edo motelaldi edo geratze edo kezka horri beste handi bat erantzi zion. Orduan ez nuke esango aurreko bat eta ondorengo bat dagoenik, baina behar bada bai manifestazio horrek ezarri zuela mugarri bat berriro ere euskaltzaletasunaren artean batetik, baina bestetik hizkuntz berdintasunaren alde dagoen jendearen artean, esateko adostasuna hor dagoela, asko garela eta batzuetan, ez, hori elkarrekin gauzatzea, gorpuzteak eta ikusteak, arnasa eta begirada berriak ematen dizkigula, ezta? Oldarraldiari berari dagokionez, esate baterako oldarraldi judizialari, bai ekarri du kontzientzia hartze bat, ekarri du esate baterako herrietan aktibatzea halako epaiak eta gertatzen direnean, tokian tokiko erreakzioak, manifestazioaren biharamunean kontseilutik protokolo bat proposatu genuen eta aktibatu da eta erantzun da eta horrek sortzen du, ez, giro bat euskaltzaletasunaren eta euskararen normalizazioaren alde, baina bestetik oldarraldiak oso indartsu segitzen du, ezta? Orduan tentsio horretan gaude eta tentsio horretatik ateratzeko bokazioz eta nolabait irtenbidea euskararen normalizazio eta biziberritzera eramateko gogoz. Euskararen normalizazio eta biziberritze prozesuaren azken hamarkadetako susperraldia moteldu denaren zantzuak agerikoak dira azken urteetan eta horren aurrean Euskalgintzaren Kontseiluak adierazi du euskara eta euskal hiztunen komunitatea larrialdi linguistikoan dagoela. Lehen da Europako hizkuntz berdintasunaren aldeko sarea, urteko batzarra hemen egin du, Europako 80 elkarte eta hango ordezkariak izan ditugu hementxe, eta han onartu zen ebazpenetako bat, kontseiluak aurkeztutakoa horixe izan zen, ezta? Adieraztea euskara larrialdi linguistikoan dagoela, euskal hiztun komunitatea hizkuntza larrialdian dagoela. Pixka bat kontseiluan eta kontseilua osatzen dugun eragileen artean gogoeta zen egoera honek izendapen komun bat behar duela, diagnostiko komun bat, hain zuzen ere gauzak ondo izendatzetik, diagnostiko onak egitetik abiatzen delako gero irtenbidea jartzea ere.
larrialdi linguistikoan gaudela esatea asko kostatu zaigu. Asko kostatu zaigu, nahiz eta hartzen badugun azken inkesta soziolinguistikoa, horra agertzen diren datu eta joera askok horixe erakusten diguten. Edo estatusari begira jartzen bagara, oraindik ere Euskal Herriko zati handienean euskara ez da ofiziala, ez dauka nor izatearen gutxieneko aitortzarik. Edo etorkizunera begira jartzen bagara, globalizazio testu inguru honetan erronkak ikaragarriak dira, ezta? Orduan, larrialdian gaudela esateko elementu asko dauzkagu, diodan bezala diagnostiko zuzen bat egitea ezinbestekoa iruditzen zaigu irtenbide egoki bat bilatzen hasteko, baina ez dugu nahi larrialdian geratu. Ez dugu esaten larrialdian gaudenik gustatzen zaigulako, aitzitik ez genuke nahi inola ere larrialdi hau adierazi inoiz, baina esaten dugu, uste dugulako lehendabiziko urratsa dela larrialdiari berari buelta emateko. Nolabait, lehentasunezko, urgentziazko neurriak hartzen hasteko beste noranzko baten jarriko gaituztenak. Eta horregatik, Euskararen egunaren harira plazaratu dugun adierazpenaren leloa eta hemendik aurrera erabili eta zabaldu nahi dugun mezua horixe da. Larrialdian gaudela, baina larrialditik irtetzeko garaiz gaudela. Larrialditik indarraldirako bidea egiten hasteko gonbidapena da egin nahi duguna eta mahai gainean jarri nahi dugun eskaintza. Ikusten dugun gauzetako bat da Euskararen erabilera soziala ahula dela. Gu jarri nahi dugu begia hori zergatik gertatzen den, eta uste dugu hor egiturazko arazo batzuk daudela. Esate baterako, Iñaki Jurrebaso soziolinguistaren tesiak, azken boladan hain gora aipatua izan denak, oso ondo deskribatzen du hori guztia demolinguistikari lotuta, ez? Bere ondorioa da, Euskal Herri oso aintzate harturik Euskara zerdaretan baino errazago aritzen garenok 8% baino ez garela. Eta aldiz, erabilera 17% pasatxokoa. Beraz, aukera dugun ia guztietan, erosotasun gutxieneko ematen zaigun guztietan erabili egiten dugula Euskara. Beraz, bestelako arazo batzuk ikusten ditugu egiturazkoak, hau da, ezagutza arin horretatik sakonago edo euskararen benetako jabetza izatera pasatzerako arazo edo ezintasuna, ezta? Hau da, egiturazko arazoak daude erabilera apal horren oinarrian, eta hoiei egin nahi diegu azpimarra, eta dei egin nahi dugu hoiek zuzentzeko politika publiko sendoak behar direla. Historian zehar hainbatetan egonda euskarakin kalarrian, eta aspaldiekin bezala, egoera irautzeko esperantza egon badago oraindik. Bai, ez da aurreneko aldia Euskaldunon komunitateak geure burua kinka honetan ikusten duguna, ezta? Esate baterako aurreneko Euskararen egun hartara bagoaz, duela 75 urteko egun hartara, garai hartako adierazpena hasten zen, esanez, eri gaizki dago Euskara ilurren ez esatearren, ezta? Holako deskripzio ia apokaliptiko batetik. Baina, Euskaldunon eta euskaltzaleen komunitateak asmatu zuen egoera hartan, susperraldi bat osatzen, Euskara noranaiko egiten eta 21. mende honen 2. hamarkadaraino bizirik ekartzen. Horregatik sinetsita gaude, ez dela hau egiten dugun lehen aldia, eta garaiz gaudela, pres gaudela, benetako neurriak hartuz gero, benetan indartsu arituz gero, ez beste 75, baizik eta beste bizitza luze oparo bat emateko Euskarari eta Euskaldunon komunitateari. Egoera horren aurrean, denon lana da indarraldi horretan indarre egitea. Gure esku gauza asko dauzkagu egiteko, esate baterako, momentu honetan gu egiten ari garena, elkarrekin euskaraz egin. Eta euskaraz egin, euskaraz egitea erraztu bestei, ezta? Euskal kultur unibertsoan murgildu, hizkuntza eskubideak zapaltzen dizkigutenean euskararen telefonora edo behatokira jo,
Egunerokoan euskaraz gure lan eremuetan euskara edadadin saiatu, norbanakon esku egiteko asko daude, baina egia da honek guztiak eskatzen duela baita arnaz kolektibo bat, taldean izango garela, komunitatean izango garela. Eta alde horretatik ere badauzkagu egitekoak, esate baterako, eta lehen aipatzen duenaren uberan, laizter hasiko da Durangoko azoka, eta hor kultur ekosistema oso bat elikatzeko aukera daukagu beste askorekin batera, edo Durangoko azokako testu inguruan bertan, abenduaren 7an Euskal Herrian euskarazek antolatutako manifestazioa dago, hor ere badago atxikimendu bat azaltzeko aukera. Euskaraldia dator udaberrian, hor ere izango dugu elkarrekin eta komunitatean eragiteko aukera. Eta bai, datorren abendurako kontseiluak nahi du mobilizazio sozial erraldoi bat aurrera eraman, nolabait larrialditik indarraldirako bide hori markatzeko, uste dugulako garrantzitsua dela. Norbanako on ekimena, baina norbanako ok elkarren babesean komunitatean jostea eta aritzea. Eta edabideok ere badugu afera honetan zereginik. Ohartzea eta nolabait eragile politikoei eskatzen diegun gauza bera, nik uste eskatuko nizuekela edabidei. Ulertzea larrialdi linguistikoa diogunean ari garela esaten lehen mailako auzi politiko batez ari garela, ezta? Eta normalean edabideen egitekoa izaten da, guztien interesekoak diren gaiak, alik eta ondoen tratatu, interes orokorreko ondorioak izan ditzaten. Alakoxe seriotasunez eta alakoxe oihartzunez jorratzea gai hau uste dutela edabidek egin dezakezuen ekarpena eta euskaraz jakina. Onaino kontatzeko genuen Euskalgintza alorreko bi erreportajerekin agurtuko gara. Gogoan izan, Durangoko azokan izango dela 11 telebista bihartik aurrera gu platotik zuzenekoak egiten ibiliko bagara ere, landako gunera ere egingo dugu salto. Ongi izan eta bihar arte. Euroeskualdea 2011ko abenduan sortu zen lurralde lankidetzarako Europako talde bada, Akitania berria Euskal Autonomia Erkidegoa eta Nafarroa batzen dituena. Helburutzat Euroeskualdeko eta mugaz gaindiko lurraldaren garapen ekonomikoa, soziala eta kulturala sustatza du, aldi berean lurraldaren barruko trukeak bultzatuz. Horra euskarak bere lekua eta garrantzia du 3 lurraldeek amankomunean duten hizkuntza baita. Euroeskualdea 3 lujalde biltzen dituen erakundea da eta 3 hizkuntzetan ari den erakundea da. Eta hortako eleaniztasuna biziki garrantzitsua da gure erakundearentzat. 3 hizkuntzen koexistentzia garatu behar da eta behar dugu kontzientzizatu euskara dela hizkuntza amankomuna. Eta beraz, hortan ere lan egiten dugu euskara izan dadin hizkuntza amankomuna eta lujaldeko beste hizkuntzak ere garatu ahal izateko. Euskara hizkuntza zaharrenetariko bada, baina larrialdi linguistikoan dagoela adierazi du Europako hizkuntza gutxituen sareak. Maria Eguiuren Euroeskualdeko kudeatzaileak zenbait datu eman dizkigu. Gutxienez, konsideratzen da hizkuntza bat landiegean dela populakuntzaren 20%ak ez badaki, edo 20%ak baino gehiago ez badaki. Jaten ahalko ginuko egoera ona dugula euskararekiko populakuntzaren 30%ak baitaki, baina zenbaki horiek behar dira ere kontekstu batean eman, realitate biziki desberdinak direlako gure 3 lujaldeetan. EAen populakuntzaren 30%ak badaki euskaraz, Nafarroan 14% eta iparraldean 20%ak. Beraz, hori bada erronka bat. Baina euskara da hizkuntza amankomuna eta beraz mugaz gaindiko hizkuntza ere. Baina zira antzi behar ere beste 2 hizkuntzak, uda frantsesa eta gaztelera, eta gure lana da 3en koexistentzia garatzea eta 3en
eta hiruak bizi ahal izatea gure lujaldean, mugaz gaindiko proiektuentzat biziki garrantzitsua baita hizkuntza bat baino gehiago jakitea, eta beraz eleaniztasuna da gure ardatz garrantzitsu bat. Bada hizkuntza larrialdiei aurre egiteko arnasgune zaintzaren babestearen eta indartzaren garrantziaren nabarmentzen da. Bide horretan Euroeskualdeak zenbait proiektu indarran ditu, eta artean euskara sustatu asmoz. Betidanik edo 2015-etik Euroeskualdeak badu proiektu deialdi bat, Euroeskualdeko hiritartasuna deitzen dena, eta horretan gutik gora bera 200 proiektu dirustatu dira. Gai desberdinetan, kultura, hezkuntza, gazteria, eleaniztasuna eta giza erronka garaikideak. Eta azkenean euskara eta eleaniztasuna oroak proiektu gehienetan da barnean, zenta hizkuntza bada eta beraz hizkuntzak ere balio du ahemanak egiteko eta mugaz gaindiko ahemanak ere egiteko. Hola, zaila litaike proiektu bat, baino beste bat ematea argitan, baina izan dugu proiektu biziki politak eleaniztasunaren inguruan, besteak beste askezi proiektua, nun helburua den elbarrintasun bat duten aurrentzat, transkripzio automatikoa segurtatzea euskaraz. Besteak beste, baina gero ere eramaten dugu proiektu desberdinak, Europar mailako proiektuak, eraman ginuen Eskola Futura proiektua, nun helburua zen euskarazko erakasleak formatzea eta euskara ikas dezaten eskola publikoetan euskaraz erakasteko. Beraz, holako proiektuak ere garrantzitsuak dira guretzat, baina garrantzitsuak dira ere hiru hizkuntzako izatea eta bain gainean izatea. Edo nola ere mugaz gaindi jarduteko instituzioek lankidetzan egon behar dute. Guk ikusten dugu badela proiektu anitz hiru hizkuntzen inguruan eta badela proiektu anitz ere euskal gintzaren inguruko aktoreekin eta gu saiatzen gira proiektu horiek sustatzen eta laguntzen. Helburua baita ere gehiozta gehiago proiektu garatzea mugaz gaindikoan. Guk beti erraten dugu berdela beti elkarrezagutza garatu lankidetza garatzeko. Eta beraz, uste dugu arez eta proiektu gehiago izan eta arez eta gehiago lankidetza azkarra izanen dugula. Bilboko Euskararen etxera etorri da Hamaika Telebista eta bertako Euskararen interpretazio zentroa ezagutu dugu Jurdanarekin batera. Garaziko herria benedikan dadila, Garaziko herria benedikan dadila, euskarari eman dio behar zuen torno. Euskararen interpretazio zentroa toki bat da euskarari buruz gehiago ezagutzeko, eta ezagutza hori era divertigarri eta zentzumenei lotuta eta fresko batean egiten da, baina aldi berean zehatz eta zientifikoan. Jakinda espazioa txikia dela oso era irudimen handia erabili dugu, zentimetro bakoitza edukiz beteta egon dadin. Eduki interesgarri, haratago joatea sortu dezakeen edukia, baina era berean edozein ezagutza mailara egokitua edo interes mailara egokitua ere bai. Euskara jalgia ditantzara, Euskara jalgia ditantzara. Bertzeak orok izan dira, Egia da, atal ezberdinak planteatu ditugula, hizkuntzaren gaiak atal asko dituelako. Hizkuntzaren inguruan hitz egin dezakegu,
ikuspegi linguistikotik, baina ezin dugu ahaztu hizkuntza bat bizi duen gizartea, edo hiztunak ere, norbanakoak ere garrantzitsuak dira, eta horrek ere espazio berezia daukate erakusketa honetan, hainbat testigantza entzun eta ikusi ditzakegu pertsonengan euskarak daukan papela eta bete duen pisua erakusten dutenak. Oraingo honetan planteatu nahi izan duguna da, euskarari referentzia egiten dion erakusketa batek edo interpretazio zentro batek euskara ikusteko, entzuteko eta haratago joango nintzateke abesteko aukera ematen duen planteamendu bat egin behar genuela. Horregatik esaten dugu nolabait bost entzunekin jokatzen duen erakusketa batela. Argi dago hizkuntza ezin dugula ukitu, baina era metaforiko batean ere egiten da. 2004 urtean zabaldu zituen euskararen interpretazio zentroak ateak lehendabiziko aldiz, bertsio eraberritu aldiz, iazko otsailaren 21ean inauguratu zen, 10 hizkuntzaren nazioarteko egunarekin bat eginda eta helburu argi batekin, hizkuntzaren bizindarra balioan jartzea. Euskararen egoera adierazleek adierazten digute, eta gure helburua izan da euskarak duen bizindarra erakustea. Hau da, guk ez dugu horren irakurketa propiorik egiten, guk datuak eskaintzen ditugu, eta norberarengan geratzen da datu horien interpretazio egitea. Ezin dugu ahaztu euskara hizkuntza gutxitu eta gutxitzitua dela, baina beste batzuekin parekatuz, adierazle sendoagoak agertzen ditu. Eta interpretazio zentroaren helburua hori da, euskararen bizindarra erakustea eta hemendik ona hurbilduta eta guzti hau ikusita norberarengan eragitea. Dude barik hizkuntza hiztunen Espainietan bizi da, eta erakusketa honen helburua da ona datorrena eta guzti hau ikusten duena eta hemendik irtetzen dena euskara batzen duela sentitzea eta bera euskarara batu nahi dela sentitzea. Helburua da esatea begira, une honetan hizkuntza horrela dago, hizkuntza bizirik dago, gauza askotarako balio du, erabili dezakegu, erabili dezagun, eta horren atzean badago, ez? Historia luze bat, komunitate sendo eta konprometitu bat, hainbat eta hainbat hiztun, eta egiten zaie giztun horiei eta komunitate horrek egindako esfortzu eta lanari ere keinua egiten zaio, eta aitortza bat ematen zaio. Gure mezua positiboa da, eta nahiko genuke gure bizitariek hemendik irtetzen direnean ahaldunduak sentitzea eta nolabait beraien jarrera euskaratik urrun daudenak euskarara hurbiltzea eta euskaratik hurbil daudenak motibatzea eta beraien jarreretan eta ohituretan era positiboan eragitea. Batez ere ikastetxeekin hausnarketarako espazio bat sortzea izaten da gure helburua. Batez ere hezkuntza sistemako edo ohiko hezkuntza maila gorenetan dauden ikasleekin hausnarketa egiten dugu eta beraiekin lantzen dugun ideia da nola bizi duten euskara. Eta gure ustez hausnarketarako tartetxo bat egitea eta espazio seguru bat eskaintzea, kasu honetan gainera collage metodologiaren bitartez egiten da, oso metodologia sortzailea da eta gaztei aukera hori eskaintzea oso garrantzitsua da. Beste ikasle batzuekin adibidez egiten duguna da euskal erreferenteak lantzea, uste dugulako beraiei erreferenteak eskaintzea oso garrantzitsua dela, bai musika mundukoak, telebista mundukoak, kirol mundukoak, askorentzat ezagunak direlako, edo sare sozialetako euskal erreferenteak,
2025ko EMIA Europako Museoa saria jasotzeko hautagai izendatu dute Euskararen Interpretazio Zentroa, European Museum Forum erakundeak urtero ematen du saria, eta edizio honetan Europako 18 estatutako 42 hautagai lehiatuko dira. Guretzat oso albiste pozgarria izan da, guk oso aurro gaude egin dugun lanarekin, eta nolabait nahiko genuke Europan dauden gainontzeko hizkuntza gutxituentzako eredu izatea. Eta bai uste dugu mota honetako interpretazio zentro bat eredu izan daitekela Europan dauden beste hainbat hizkuntza gutxituentzako, ezta? Eta dudabarik Europa mailako sariketa baten finalista izatea aurkezpen karta ezin hobea da, edo ziur gaude ikusgarritasun handiagoa emango digula, eta horrek gure komunikazio indarrean erabat eragingo du, ustez modu positiboan. Munduari begiratzeko modu bat, laguntzarrekin kantatzeko modu bat, horoman eguzkia hartzeko modu bat, itxaroten jakiteko modu bat. Badator Ama eme ume saioaren bigarren denboraldia. Bizipen pertsonalak ardatz hartuta, amatasuna feminismotik pentsatzen hasi ginen lehen denboraldian. Eta aurten, aritu eta adituekin jarraituko dugu amatasunez, gurasotasunez, eta horren eragina duten faktore hitz egiten. Urriaren 29tik aurrera, asteartero, Ama eme ume saioaren bigarren denboraldia 11 telebistan. Amatasuna feminismotik.